Zesario Irigoyen Ualde. 1900 eta 28. Ni otsailin 27. Gu baserri bizikura beti eta kontent. Eta beti gure aita eta ama eta zen nazionalista beti. Eta gure bai. Eta bainere bai. Ez gero bainere badakizu. Agur eta jode, muturra belite batzen da honitzai. Horrekin euskarakin biziatxu. Eta ez txu inori euskendu. Guri bai kendu ziutek. Euskadiri kendu ziutek asko gainera. Ez hola pixko bat, asko. Leheno ziren, hori, zazpi euskal herriak. Oain irutrator gara. Lehen kantatzen ginen. Zazpi aizparen gaidan oialak, ebakirikan erditik, alde batera hiru soineko, utzirikan lau bestetik. Ikusten dira jantzi dirala, zazpi aizpoial batetik, alde batera hiru soineko, utzirikan lau bestetik. Ikusten dira jantzi dirala, zazpi aizpoial batetik. Eta hau dauzua, titxurin herrire bat ginengo. Eta ez bai bezala, horko abarkako eskorro batzuk egin, eta bruso bat txiki bat, motono egin eta goina joan, goizin. Eta sostituko, eta mezen, eskola zertu, eta bazkaltzea itxera. Itxi mazkadu eta atxalgo ordu bituko berriz eskolara. Eta eskola egin eta atxaldi behar zen itxera. Eta lamuetetan eskola garbitu eta denak jaur egin txun. Jaure, bai elegante. Baginen bedetzi zenide. Nintzen, bos garna, bi anai eta bi arreba. Bernardo eta Donixo, bi anaiak, eta arreba Fani, berzian ere ondokua, Karita. Eta berzian ere ondokua Prudent. Eta berzia Lucio izenekua bera tautxi bastan guztun ba, azpilguetukoa. Eta bere orgun zaten zen, haunitzeko ostumbria, azpilguetuko izene batzuk, atautxin izene batzekoa. Handizu bemendiken, abarka zer xapata, atxo xapata garrate ginen, zer xapata zatzuen, eta bluz ez ditu eskor batien ez bain bezalben. Eta negu beltzin ere, hotza gantxen lasterka, hotzik zunun izaten behire. Beti lasterka. Handinak tegu galietu ginen lau, bost senidei baten eskolara. Haizo. Eta orduan etzen inun keji gaitzen, unek ez du ematen, unek ematen du. Guk zaten jun, bost sei behi honak, hola, eta orduan zaldi edo behorra, karruko egin zaten dut, hemen etzun inok zaten karrua. Gu pakarra zaten nun. Eta ura nahian eraitzin gua, areri ura inautitan eta bere karruarekin patut eta mozorroz bestigut eta nola ibiltzen zen. Ikarrarizko famosu zaten zen, maizu jakotena. Badakizu, kartila lemizko, eta gero, asina kartila psik eta gero, pixko geixo emea, mata, teata, eta gero, pixko, badakizu, eskribitzen pixko, bat ginen neguan, eskolara, eta udan lanen itxian, belarrak abakzen ziren denak segaz. Denak abakzen ziren segaz, eta sardikin, arrastukin ibili. Orduan ikentzen lana bino, izerdian. Zerri, lan klase uzititik, orduan alortan eta arbile izaten zen, xagoxare bai, eta batzu egiten dena behienduko, eta gero belarre hasten ziren. Hasi nintzen amabi urtetko belarre batzen segaki. Nera nahian eraitzingua, Donixo zen izena, eta arek sega pikatu juzun hau dakzu, xinguri aparatu, eta pikatu eta nik pikatki igebakzta belarrarek, beti maizua, eta ni antxe, eman teman segaki. Goizin hartu zunun, goio, bola batin talu goteznia, eta gero gosaria,
eta zorduan hiltzen gintuen, bitxarri ederri itxian, eta xistorra, eta torzile bizkoat, miet jobar, zegan talani nola, eta behin ere ez nekatzen. Eta belarra, hor maldakta, zama bizkarrin hartu, eta bordara. Haituzu? Bai, zama bizkarrin. Eta bordatik behi eske ziztu soinu. Andre Madalen, laurden erdi bat, olio, aita jornala, irabazita, amak pagatuko dio, ordainduko dio. Uratzen omori bizitzia. Familia hundia, eta denak beti, elkarrekin denak baki.